Kaixo guztioi, bideo honetan ingo dugu 2007 urteko uztailean agertu zen ariketa bat. Bueno, esaten digute, lehenengo urbilketa batean, eguzki sistemako lehenengo lau planetek, eguzkireneko duten distantzien arteko relazioak oso erratira. Bueno, esaten digute nada, gutxi gara bera. Lehenengo planeta, Merkurioren distantzia eguzkiarekin R bada, ba bueno, Artizarrak eguzkiarekin bi R daukala, bai, jarriko dugu azpian, hobeto ikusteko, honek daukan distantzia da R, honek daukan distantzia da bi R, Lurak daukan distantzia da iru R, eta azkenik Martek daukan distantzia da lau R. Vale. Azten dira ja erradioak emoten. Eta horretaz aparte baita esaten digute, gogoratzeko, lurraren periodoa direla 365 egun. Agertzen dira erradioak, agertzen dira periodoak, bueno, horrek esaten digu, Kepler non baita agertuko dela, Keplerren 3. legea. Vale? Zeinetan erlazionatu alditugu, erradioak, periodoak eta beste planeta bat. Gogoratu Kepler aplikatzeko planeta guztiak egon bar direla biraka, beste gorputz baten inguruan eta baina aman komunean egin barute. Hau da, nik erlazionatu alditut Lurra eta Marte biak ematen dituzelako bira eguzkiaren inguruan. Eta modu berdinean erlazionatu alditut Merkurio eta Artizarrarekin. Behin hori izan da, eskatzen digute. Behin hau dakigunean, beste planeten periodoak. Hau da, kalkulatu behar dugu, beste laguzien periodoak. Horretarako, Keplerren 3. lega erabiliko dugu, behin, birritan, irutan, eta lortuko ditugu periodoak. Bestaldetik esaten digute kalkulatzeko proportzionaltasun konstantea. Ikusten baduzue ekuazioetan esaten digute periodoak arratura berdin e zati r kubo. Ikusiko dugu nola nahiko erraz eta bueno, ikusiko dugu nondik ateratzen den eta kalkulatuko dugu zein den proportzionaltasun konstante hori. Eta azkenik nola lortu aldatuko lirateke periodo hauek eguzkiaren masa lau aldiz handiago izango balitz. Bueno, ba, ikusiko ditugu periodoa zenolako menpekotasuna daukan eguzkiaren masarekin, aldatuko dugu ingo dugu lau aldiz handiagoa, eta ikusiko dugu abertzen aldatzen den. Lehenengo gauza, planeten periodoak, joan gara, kalkulatzen. Esan bezala, Keplerren 3. legea egiten dituena da, planeta baten edo gorputz baten periodoa eta erradioa ezagututa, eta beste gorputz baten edo periodoa edo erradioa ezagututa, beste alortzea. Kasu honetan, ezagutzen dugu Lurraren erradioa, bai, iru erre, eta Lurraren periodoa. Eta ezagutzen dugu kasu honetan, Merkurioren erradioa, beraz, periodoa lortu nahi dugu. Figatzen mazarete, bueno, hemen jarri dut Lurra eta periodorekin, eta Merkuriorekin, askatu nahi duguna da TM karratura, beraz, hau ona dator, horrelako zerbait geratzen zaigu, eta garratu hau kentzeko egiten dugu hemen erro garratua, horrek kentzen du hemen gobia, eta iru hau bihurtzen da iru zati bi. Beraz, hau da, gura adierazpena. TLR-en lekuan jarriko dugu 365 egun, RMR-en lekuan jarriko dugu R, eta RLR-en lekuan iru R. Bueno, ordezkatu ditugu gauzak, eta horrelako zerbait geratzen zaigu. Ohartu barzaete gauza batetaz. Hemen Merkurio jarri dugu, baina gero berdina inbarko dugu Artizarrarekin eta Marterekin. Aldatuko den gauza bakarra, fijatzen bazarete, ekuazio osotik, aldatzen den gauza bakarrak izango dira, hau, hemengo datua jarriko dut gorriz, zuek jakiteko hori izango dela, hemen sartzerakoan aldatuko den gauza bakarra. Beste guztia 365 hemen agertuko da, bean 3R agertuko da, eta adierazpen hau berdin jarraituko du. Dinot, adierazpen orokorra hau gero berriz ere erabiliko dugulako. Kalkulagailuarekin eginez gero, bat zati iru, ber iru zati bi, gero biderkatzen duzu iru iraunda iru eta bostekin, eta ematen digu, Merkurioren periodoa, izango direla, 70,24 egun. Horrein ingo dugu berdina, Artizarra eta Marterekin. Lehen esan dugun bezala, aldatzen den gauza bakarra kasu bakoitzean da hemen, hemen sartu behar dugu, bi erre hau da Artizarraren erradioa, eta lau erre da Marteren erradioa. Baina gainontzeko adierazpena berdin geratzen da, eta bestela egin froga eta ikusiko zuzelan berdina geratzen da. Beraz hemen, TL agertzen lekuan, berriz ere jartzen dugu, 365, eta ikusten dugu onakoak lortzen ditugula. Beraz, hauek dira maitzak. Bueno, bigarrenean eskatzen digute kalkulatzeko proportzionaltasun konstantea, ikusten dugun este karratu berdin ebider errekubo, nola, Lurraren, erabiliko dugu Lurraren kasuan, Lurraren periodo ezagutzen dugu, Lurraren erradio ezagutzen dugu, bueno, ikusiko dugu zein den e hori. Bueno, periodoaren adierazpena hau da, bideo batean azaltzen dugu nondik datorren hau, egingo dugu urrengoa. Erro karratu hau pasatuko dugu bestaldera karratu bihurtuz. Eta orain egingo duguna da R kubo hau bera eraman zatituz. Bueno, zergaitik lortu dugu hau, ze fijatzen bagara, T karratu berdin E bider R kubo, R kubo eramaiten badut zatitzen, bale? Osa, hemen jarri dut minuskulas argi izateko gauza berdina dela, espentzateko R maiuskula eta R minuskula gauza berdina direla. Bueno, barduan, R kubo eramaten badu zatitzen, geratzen zait E. E izango da, T karratu zati R kubo.
nola e tekarratu zati errekubo den, eta tekarratu zati errekubo laupi, ba, orduan, onmentik ondori estatu dezakegu, e izango dela lau pikarratu zati g m. Eta kontuz, m izango da hau guztia eremu gravitatorio hau sortzen duen gorputzaren masa, eta masa hori izango da eguzkiaren masa. Bueno, hau kalkulatzeko erabili dut interneten aurkitutako masaren, osea eguzkiaren masa, bale, dela 1,49 bidera 1,50. Baita ere lortu daiteke e, emetik abiatuta, lurraren perioda ezagutzen dugu, eta lurraren distantzia eguzkiarekin, hori izango zen biraketa erradioa, hemen bilatzen badugu interneten sartzen badugu, baita ere lortu dezakegu, eta gian da, hau baina asko zerrezagoa. Zentrazioa da, daturen bat falta dela, hori lortzeko, edo bai eguzkiaren masa, edo bai eguzkia eta lurraren arteko distantzia. Horietako bat ematen badigute, ba, pasuzena lortu dezakegu, ez dela interneten bilatu behar dugu. Eta lortzerakoan, nik lortzen duena da 0,85 bidera 1/-19. Ikusten dut hemen, ematen diguten emaitza, ja, bueno, kalkuloak eginda, 10^-9 izatea ezin eskua iruditzen zait erabat, izan behar dela 19, suposatzen dut hor bat falta dela, eta bestetik eman digu 0,85 eta oneri 1,02. Oso hurbil daude bi datu horiek, beraz 19 bada, ba bueno, ez dago arazorik. Gu ontzat emango dugu emaitza hau. Eta bukatzeko ingo dugu Z atala. Z atalak esaten du, nola aldatuko lirateke periodo hauek eguzkiaren masa lau aldiz handiagoa izango balitz. Eguzkiaren masa hemen agertzen da periodoaren adierazpenean. Babitu, gure periodoa hau da. Sartzen badugu, ba, T prima periodoa, periodo berria da, T izartzen nahi duzuen bezala, izango zen erro karratu, lau pikarratu, R kubo, zati G, eta orain, lau M ezta, lau aldiz handiagoak delako masa. Baina, fijatzen bazarete, hau izango da, R karratu, lau pi karratu, R kubo, zati G bider M, eta lau R karraturen kanporaldera maten badugu, bera doa, eta R lau nola bidenez, aurrela jarri zekegu, bat, zati bi. Eta fijatzen bagara, hau, izango da, hau ez da, gura zirako periodoa. Beraz, geratzen zaigu, bat, zati bi, te. Zer esan nahi du honek, periodo berriak eguzkiaren masa lau aldiz handiagoa egiten bada, izango da, hasierako periodoaren erdia. Hau da, eguzkiaren masa lau aldiz handiagotzean, bere inguruan dagoen edozein planetaren periodoa, erdira pasatuko litzateke.